Metodologian eramaten dugu aurrera Ikastolen Elkartetik prestatutako pues unitate didaktikoak, baina aurten izan dugu aukera Chak Planet martxan jartzeko, eta orduan astean ditugun 2 ordutatik ordu bat eskaintzen diogu Chak Planeteko programazio hau egiteari. Txaplanet proiektu orokor bat da, Francisco Vico izeneko adimen artifizialean aditua den Malagako Unibertsitateko irakasle batek sortua da. Programa batean sortuta dago, Toolbox Academy da. Horrekin landu nahi duguna da ikasleek ikas dezaten programatzen. Bertan ikasle bakoitza bere ikastolako zenbakia dauka eta pasahitza sartzen dira eta bertan aurkitzen dute pantaila bat nun ezkerraldean agertzen den azkoinekin eta robotak agertzen dira, goiko partean eskatzen die problema baten antzera ze egin behar dute. Hori egiteko ondoko pantailan eta eskuinaldean aginduak idatzi behar dituzte, kasu honetan JavaScript hizkuntzan, hori da aurten berria sartu dena, eta horren bitartez ondoren run botoiari emanez, aukera daukate ikusteko sartu dituzten aginduak egokiak izan diren edo ez. Ez badira egokiak, robota alde batera erortzen da, eta egokiak baldin badira, txalotzen ditu, zoriontzen ditu eta aurrera joateko aukera daukate hurrengo ariketara. Ni nago orain laugarren modulua azkenengo zatia bukatzen, ja ez dugu horrelako bat. Gaizki. Bai. Horrelakoa jartzen zait, eta ongi jartzen baldin badut, eta JavaScript hizkuntzarekin programatzen nago hemengo robota. Vale. JavaScript zaila da? Bueno, a ber, Nola? hasieran agian pixkat kostatzen du, baina gero niretzat nahiko erraza da. Gauzaren bat eraiki nahi baldin badut robota bat, edo gauzak programatzeko, webguneak egiteko eta horrelako gauzak balioko dit. Hasieran, bai hasi ginela pentsamendu konputazionala, teknologia berriekin erlazionatutako edukiak eta modu ez estrukturatu batean aplikatzen bai haur hezkuntzan eta bai lehen hezkuntzako lehenengo urtetan. Ikusten ari ginen gure ikasleak geroz eta teknologietan adituagoak edo teknologia geroz eta uztartuagoa zegoen gure gizartean, baina ikusten genuen halaber teknologia horien erabiltzaile zirela ikasleak eta ez sortzaile. Hor sartu zen pentsaera konputazionala hizkuntza berri bat, etorkizuneko hizkuntza, eta gure helburua da teknologia berri horietan erabiltzaile izatetik sortzaile izatera pasatzea. Programazioa gero eta indar gehiago hartzen ari du edozein esparrutan, eta nolabaiteko ezagutza bat izatea aldez aurretik, nik uste dut batez ere kanpora eta programazioa entzuten dugunean gu helduok, ematen digulako ez baduzu inoiz egin atzera pauso bat edo, emateko gogoa, baina kasu honetan, beraiek ja badute ezagutza hori, urtetan gainera garatu izan dutena, eta inongo beldurrik ez dutela izango holako edozein erronkara aurre egiteko. Ari naiz, laugarren moduluan ere bai. Eta orain egin behar dudana da, torloju guztiak hartu hemendik. Eta etorkizunean zer egin nahiko zenuke horrekin? Honekin, bideojokuak eta horrelakoak programatzea. Heziketa fisikoarekin ere bai, asko gustatzen zait, baina nahiago nuke programatzen ibili. Zibersegurtasuna txikitatik lantzen da bai tutoreen formazioarekin eta baita gurasoen formazioarekin ere. Gu badakigu 14 urte arte ikasleak sare sozialetan ezin direla arpidetu, baina ez da errealitate bat. Errealitatea da, askoz ere lehenago. hasten direla sare sozialen erabileran. Orduan, bueno, pues, baditugu zenbait unitate didaktiko tratatzen dutenak pues, ze gertatu dakioken ikasle bati, ez dakit zer egoeretan, edo egoera desberdinak aztertuz, ze erantzun emango lioketen beraiek egoera horri. Eta aurre ebaluazio batetik abiatuz, gero unitate didaktikoa tratatzen dugu, eta ondorengo ebaluazioaren alderaketarekin ikusten dugu, pues, bueno, pues, a ber, barneratu duten, ikusi duten zer dakar gailu horiek erabiltzea. Nago egiten laugarren moduloaren hasiera. Ikastolatik aterako zarenean, ze gauza bera nahiko, ze nahiko zenuke hola pixkat berezia egin programazioan eta? Programazioan, si enpresa bat daukat eta hori web orri bat egin, edo bestela ere bai gustatzen zait asko bideojokoak eta igual hurrengo urteetan egiten dut bat, ez dakit. Super Mario edo Link eta hori egitea, edo Zelda egitea. Gaur egungo gazteek ordenagailuan egiten duten edozer gauza hartzeko lehenengo momentuan gustora hartzen dute. Baina egia da ondoren ere, nahiz eta zailtasunak izan, pues oso erantzun ona ematen ari direla eta gustora ibiltzen dira, gainera hori erronka moduan hartzen dute, beraz saiatu eta saiatu aritzen dira hor lortu arte. Guztiok ez dute aukera berdina, bakoitza ona da esparru batean eta igual programazioan, pues beste esparrutan ona ez den ikasle bat edo hain erreztasuna ez duen ikasle batek, pues primeran doakio. Orduan hori ere, pues, aukera hori izatea ikastolan bertan, ez kanpoan bilatu behar izateak, pues, positiboa dela uste dut ere. Txostena bukatzen, orain modula bukatu dudalako. Jarri dut modulo bakoitzen zer eman dugun eta gero kapturak, kodigoak izateko eta gero aldatu izan ahal izateko. Etorkizunean edo zientzialari edo programatzaile izan nahi dut, orduan, pues hau ongi etorriko zait. Pues robot batean edo bideojoku batean, baina bideojokuetan ez naiz asko ikusten. Pues izateko robotak, osea, bizitzan laguntzeko adibidez, pues, izateko etxetik eta, pues, etxeko gauzak laguntzen egiteko edo garbitzeko edo horrela. Gaur egun gizartean esaten da badagoela nesken eta mutilen arteko arrakala, zenbait esparrutan, pues adibidez matematiketan edo ingenieritzako karreretan edo ikasketetan. DBH laugarren maila bitarteko ikasleak ditugu eta egia esan hemen ez dela hori nabaritzen momentuz. Ez da mutil nahiago dutela pentsaera konputazionala, neskek ere oso gustora ibiltzen dira, matematikaretan ere, eta berez normalean zientzietako ibilbidea hartzen dutenen artean, nesken ehunekoa altuagoa da. Gorputz heziketaren ikuspuntutik, badirudi topiko bat dala, ez? Baina, bueno, Estatu Batuetako filmetan oinarrituta eta serietan, badirudi teknologia berrietan aritzen den ikaslea edo gaztetxoa, joe, pues, beti gela baten sartua dagola, prozesatutako janaria jaten eta jarduera fisikorik egin gabe, ez? Hau oso hiri aktiboa da, jarduera fisikoaren aldetik, denok egiten dute edo kirolen bat, edo jarduera fisikoaren bat. Arriskua dela, bai, arriskua da mobilaren erabileraren arriskua den bezala, azkenean guk hezituko ditugu, horren inguruan, ez? Jakinda zein den bakoitzaren esparrua eta bere heziketa integralean, helburua jarrita.